Bueno, inekuazio sistemetan, hau da, bi inekuazio batera ebatzi behar ditugunean, inekuazio sistema hauetan egiten dena da, inekuazio bakoitza bere kontura ebatzi. Vale? Kasu honetan dugu bi inekuazio. Hartzen dugu lehenengo inekuazioa, x gehiru txikinago 7 baino, okatzen dugu hemen, eta azten gara ebazten. Kasu honetan, x bakar bat agertzen denez alde batean, alde bietan keniru eginez, hau bestaldera pasata minus iruaz nahi baduzu, geratzen da x txikinagoa 4 baino. Hau grafikoki geratzen da hemen goian daukaguna. Marra baten, 4 markatu, bardin ez denez agertzen borobil zuria izango da, eta 4 baino txikinagoa dira 4tik eskerrenuz doiazen guztiak. Gero, bigarren inekuazioarena, x-ken bat handiago edo bardin 0, idazten dugu, minus bat hau bestaldera gehi bat eginez lortzen dugu, beraz geratzen da x handiago edo bardin bat. Bardin agertzen denez, bataren lekuan puntu baltza ipini behar dugu. Puntu baltza ipiniko dugu, eta x handiagoak, hau da, bat baino handiagokoak, onuntza bat ozenak. Eta sistemaren soluzio moduan, hartu behar ditugu, marra bietan marratuta dauden zatizak. Bietan dagoena. Hau da, batetik, laura, menarkata dagoena. 4 goian ez dagoenez, 4 ez da sartzen eta kortxeti pintzen dugu. Bat, bietan dagoenez markata, bata kortxeteaz. Beraz, sistema honen soluzioa da kortxete, bat, 4 tarte ireki hemen behian. Eta multzo moduan idatzi nahi baldin badugu, gogoratu hemen giltzak alditu zuela ipini, x-ak bete behar duena da, x-a izan behar da, hemen barruan egon da, bata baina handiagoa edo bardin, hau da, x-a handiago edo bardin bat, eta 4 baino txikinagoa, eta x-a 4 baino txikinagoa. Beraz, holan idazten dugu. Bai? Bueno, beste adibide bat. Beste adibide honetan, ditugu, bi ekuazio hemen. Ja, x-a ez da bakar bat, eta horren hartzen dugu goiko ekuazioa, hemen goian. Goiko ekuazio honetan, daukagu, bi x keniru, txikinago 3x gehi 5. Bueno, x-ak alde batera, edo dan alde batera pasatuko dugu, eta geratzen da, bi x keniru x, keniru ken 5, hau da, minus x ken 8, txikinago 0. Vale? Bueno, inekuazioak 0az daukagunean ja konparatuz, hau da, txikinago 0, handiago 0, holan idazten dugunean, egiten duguna da, aparte hartu, da, ekuazioa ipini. Minus x ken 8 berdin 0. Hau da, x-a bestaldera pasatzen badugu, x berdin minus 8 geratzen da. Kontuz, ekuazio hauekin, zesarritan buruz saiatzen da egiten, eta ipinitu x berdin 8, eta ez da egia. Bueno. 8 markatzen dugu hemen, txikinago 0 denez, hau da, 0 ez denez sartzen hemen puntu zuria izango dela, baina jakin behar dugu zein tarten nundan txikinago 0 baino edo handiago 0 baino. Zein? Honen balioa. Horren zeingo dugu? Minus 8 baino txikinago dan bat, minus bederatzi, hemen sartu, minus bederatzi, ken 8 da bat, beraz hori de plus, positibo, eta minus 7 adibidez, minus zazpi, ken 8 minus, negatibo. Beraz, noiz dan txikinago 0 baino, noiz dan negatiboa, hemen, beraz, tarte hau hartzen dugu. Vale? Hau, inekuazio solte bat izango bazan, hemen dipine barko genuke soluzio moduan gero, parentesia minus 8, infinito parentesia. Vale? Baina, ebazti nahi dugunez sistema bat, grafikoki mantentzen dugu, eta gero, kopiatzen dugu beste marra baten, beste inekuaziotik ataratako adierazpen grafikoaz, elkarrekin egiteko. Bueno, hemen, eta zuek konprobatzeko harineketan egiten diren gauzak, neuk ere hanka sartzen dutela, figaten bazara hemen, badago handiago edo bardin, eta nik egin dut handiagoarekin bakarrik. Bueno, suposteko duzue, hemen bardin, eta jungo naz esan zen, nun dagoen, honekin ondo dago egin da, baina bardin izan da, zelako aldaketak egon beharko ziren hemen. Vale? Bueno, 7x gehi bat handiago 13 gehi 4x, dan alde batera pasata,
hauek negatiboaz torten dira, handiago 0, beraz, 3x-ken 12 handiago 0. Bueno, hartzen dugu 3x-ken 12 berdin 0, 3x berdin 12, x berdin lau. Beraz, marran ipintzen dugu laua. Gero, hartzen dugu lau baino txikinago dan bat, eta amengo honetan ordezten dugu jakiteko ea emaitzen moten duen plus edo minus. 0 hartzen badugu adibidez, 0-ken 12 minus, beraz, tarte honetan minus da, eta lau baino handiago dan bat, 6 adibidez, 18-ken 12 positibo geratzen denez, plus. Orain, bi hauetatik zein hartu behar da, plus edo minus. Torten gara ona, beti, inekuaziora, eta agertzen da, kalkulatu nahi dugula, noiz dan hau handiago 0 baino, hau da, noiz dan positibo. Positibo hemen denez, marra hau, marratzen dugu. Bardin agertu behar zenez, hemen agertzen da, bardin agertu behar zenez, puntu hau baltza izan beharko zen. Vale? Bueno. Orain, jarraitzen dugu. Ja, ipiniko ditugu biak elkarrekin, gogoratu beti, batena bada minus 8 eta bestia lau puntu hauek egon behar dira ordenatuta, hau da, minus 8 eskerralderuntz egon behar da, eta laua eskumalderuntz gehiago, eta soluzio biak marratu ondoren, zein zati dan danetan bietan dagoena, kasuetan geratzen da, lautik onuntz. Gogoratu, laua, ekuazioan, berdin agertu behar zenez, hemen baltza izan behar zen, beraz, hemen baltza izan beharko zen. Vale? Baltza izan beharko zen, beraz, soluzioa zen lautik infinitora, baina kortxetea hemen. Vale? Eta, multzo moduan idatzi nahi baldin badugu, giltzak ipin alditugu edo, bakarrik itxi x, amengo xak handiagoak dira lau baino, ez? Lau baino handiagoak, edo bardin ipine barko genuke hemen. Vale? Ulertu da?